agur bero bat bidali nahi diet, bai Alberto Soloruze eta Joaquin Beltran familiei. Bi pertsonak hor hil zirenak eta bere familiak sufritzen ari direnagatikan momentu zail hauetan gustatuko litzaidake berrestea, eskuartean dugun eta ditugun baliabide tekniko guztiak, profesional guztiak, bideratu ditugula eta bideratuko ditugula kasu honetan, oraindikan agertu ez den Joakinen gorpuaren bilaketan. Eta beharrezko emergentziazko aktuazioak aurrera eramaten ari gerala eta eramango ditugula. Eta azalpenekin hasi aurretikan, baita ere gustatuko litzaiake emergentziazko lan hauetan aritu direnak eta ari direnak, hainbat eta hainbat teknikari eta profesional, guztiei eskerrak ematen. Denbora luzea junda, 8 hilabete, eta hemen inolako etenik gabe aritu dira eta ari dira. Beraz, eskerrik asko zuei ere. Ito edo mugarri berri baten berri ematera gatoz, eta da Joaquin Beltranen bilaketan pauso garrantzitsua emango dugula. Momentu honetan esan genezake nahikoa egonkor dagoela zabortegia, beraz lanak egiteko prest baino jarraitzen dugu horrekin. Zabortegiaren itxiera hasi dugu goikaldetikan, sua eta konbustio gasen eta uraren kalitatea jarraitzen dugu berme guztiekin dagoela etengabean, eta baita ere egiten ari den deposito hori izango da ateratzen ari gean material hori ondo bermatuta gelditzeko. Sartzen gehala fase berri batean, non gure enpresak baita ere bere hondakinen kudeaketei lagundu behar dion beste erabatea egiten, hondakinak ahalik eta gutxien izaten, hondakin horiek banatzen eta valorizatzen, eta benetan esaten duguna ekonomia zirkularrari bide potente bat emanez. Nik uste dut gertatu denak bultzada garrantzitsu bat eman behar dula zentzu honetan, ari ginen, baina honek bultzada eta azelerazioa emango dio.